Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak emandako datuen arabera, koronavirusaren 217 kasu positibo berri atzeman zituzten atzo Nafarroan. Osasun sistema publikoan 3.125 froga egin ostean eta 6,9 positiboa eman zuten. Erregistratutako positiboen 3etatik bat Iruña herrian ematen dira, Ermitagaina eta Donibane auzoetan batez ere, baina baita ere Iturrama, Buztintxuri, Berriozarren eta Tutera mendebaldean eta hegoaldean. Aipatu ere Nafarroko 78 ikasle konfinamenduan sartu direla azken 24 orduetan, hala jada 1.824 ikasle daude beraien etxetan bakartuta. Konfinamenduan egon daitezken ikasle guztien 2,84. Bizikidetza talde egonkorrei dagokionez 58 ikastetxetako 96 talde daude bakartuta bi zikloetako gela guztien artean 2,75.